Kaixo, egunez egun egoera aldatzen dijoan honetan gaur natorkizue eta badakit beldurra ez dela bidelagun ona, baina zuhurtzia eskatzea. Zuhurtzia erabatekoa gainera. Badakizute Iurramendi egoitzan positiboak izan direla, bai langileen artean, baita egoiliarren artean ere, eta une oso bereziak bizitzen ari garela. Esan nahi dizuet, beharrezkoak diren neurri guztiak hartzen ari direla, bai garbiketari dagokionez, bai detekzio frogak ere egin dira, bai langile eta baita egoiliarrei ere, babeserako materiala badago, osatuta dago, eta egoiliarren senitartekoekin harremantzeko moduak moldatzen ari dira, ea egunero harremantzeko modurik badagoen. Bizi dugun egoera honi aurre egiteko modurik egokiena leloa betetzea da. Ni etxean geratzen naiz. Bereziki etxean geratu beharreko kolektiboa da 70 urtetik gorako gizon emakumeak. 70 urte baina gehiago badezu eta tramiteren bat, enkarguren bat edo behar bereziren bat izanez gero, 010 telefonoaren bitartez, bolondrez sareak antolatzen ari da enkargu horiek modu seguruan eta egokian egiteko, baina ez irten kalera. Saiatu behar gera danak familia guztiak erosketak hastean behin bakarrik egiten. Konpromiso bat hartu behar dugu eta egin ariketa. Hastean zehar zer behar den eta hastean behin erosketa eginezkero jaitsiko da jendearen joan etorria merkatalguneetara eta hori oso importantegoa da. Derrigorrezkoa denean bakarrik irten liteke kalera eta beti ere gainera bakarka. Eta azkenik baita ere aipatu zakurra ateratzea ez dela kalera ateratzeko aitzaki bat, baizik eta behar fisiologikoak egiteko modu bat bakarrik animaliarentzako. Eta horretarako behar den denbora bakarrik hartu behar da, gero beraz etxean egon behar da. Egoerari aurre egiteko, lehen esan duten bezala, leloa betetzea da egokiena, eta betetzen ez duenak, dagoeneko udatzaingoak ere, nolabaiteko espediente batzuk zabaltzen hasita dago. Aipatu baita ere, jende asko galdetzen ari delako, gurasoen zaintza edo persona heldu baten zaintzaren ardura duen personak ez dula ziurtagiririk behar kalean ibiltzeko, baina ahalik eta gutxien, lehen esan duten bezala, ibiltzea komeni da. Beraz, animo guztiei, eta lortuko dugu denon artean, ni etxean geratzen naiz.